Barrutik, Kijera, iritsi da, baloia ikutzera, baina kanpora bota du. Galdi ona, pase ona. Zaila zen, baina ondo egindakoa. Eta Ibarrek baditu olako gauzak, pizka bat iristen da horre inguru horietara, gauzak ondo, gero beste momentu bat egoten da sufritzen egoten dena. Gauza bat Eibarrentzako da, beraiek azten dira hortik batzen oso azetik jokatzen, eta presioetan baloiak irabazten dituzte, eta beraiei zailtasun gehiago pintzen dute, bat ere goian egiten dutenean presioa, eta horrek baloi honak hartuko dituzte gero arazoak sortzeko, ez? Mandiola ikusi dugu hor gainan, luzatera du Raul Gainanek, Estrainek moztu buruz, baloia berriro Naparrentzat. Eki Barranko, Mariano eta Manuel, kalari garaiak dira biak, Beraie badakite hoi, beraien jokoa pixka bat aldatu eginda. Zelai erdian da baloia ikutzen dute, eta bai alegintzen dira horretan joko antolatuta ateratzen, baina badakite beraiek oin bi referentzi dituztela goian, eta pixka bat zailtasunean daudenean gora jotzen dute, bi hoie borroka indizatela, ez? Eta bueno, aldatu egiten da, hor Eibarrek izango du zelai erdian aukera, zelai erdian jokalari bat gehiagokin, ondo moldatze bali madira, baloi asko rekuperatzeko momentuak dira, eta gero baloi ondo jokatzeko, bat gehiago hori nabaritu behar zelai erdian. Ondo Manuel baloia zapaldu manean hori eman dio honek ikutu, Biokoz kanpo. Estendet berak kejatzen dela bultzada bate nabaritu eta gero Jokoz kanpo gelditu dela, Bai, hemen Jokoz kanpo dago. Garbi. Bai. Baina hori da aurretik gertatu dena esaten zuen. Hori da. Ez txarra, horrela eri bultzaka da eman, Jokoz kanpo usteko. Baina lehena hain behar da, Bai. Lehena. Anuntziata, ondo ikutu du Bari, Manuel, atzean geratu zaio Manueli, eta Raul Gainanek kanpora bota du. Anuntziata. Xabi, hor goitik ez dakit, baina hemen betik Manuel ikusi eta Baldoren antz apur bat hartzen diogu. Bai. Kaluzea. Bai, eta Moisesi, beste Moises baten antzare bai. Ilean ere bai, Ura indartsuagoa, fuerteagoa gira, baina... Ezkerra, hau eskuia. Bai. Bai, beti goten da, Moises, zenbat urte. Gerardo Realean ibiltzenaren anaia. Eta, zerra dirazi du hor? Juan Dominguezi, Otaegiri, txartela. Harridura aurpegia jarri du Juan Dominguezek, oraindik jartzen ari da. Txikilonbrainak ikusi du lehenengo zatian, Moisesek ere bai, hor ikusten dugun, zer gertatu den. Azkeneko momentuan besoa luzatu duela edo. Gesto bat egiten du, besoarekin zerbait, baina dauka. Garrantzi gehiago. Garrantzia izango du, beste tontokari bat egite bali madu. Igual behartu eta beste zerbait egin, edo bako bat, baina momentuz. Baloi luzea. Eta ez da girtengo den. Ateko sakea gutxigatik. Hor ikusiko dugu, aurreko jokaldia. Ez dio zarrekin. Gestoa da gehiago. Bai, besoa luzatzen. Zuzenean igual ikustezu gesto horrekin izan duela ataki jotzea o zerbait horregatik antxartela. Bai, eta ekik ere ez du keinu arraroik egin, ez duela zer kolperi jaso. Baina epaia garri ikusi du. Manuel, egin du polilla, egin du hor hankarekin. Eskenean galdu egin dute baloia Mariano. Osasunaren txat berreskuratu du baloia Moisesek atzera, Astrain. Barranko. Anuntziata. Behartuta, kontrolatu du baloi hori, Inigo Ros, lan ona egiten ari da zelai erdian, Txikilonbrainak atzera, Kijera, Ekik moztu, alboko sakea, Osasunak aterako du, askoz ere gehiago kostatzen ari zaio Ibarri, Bai. Baloiari eustea ere
kostatzen zaio. Markaioak jokatzen ere bai. Baina gehiago da baloia ez daukanean ondo kokatuta egotea, eta beraiek ikusten duta gainera Ibar ondo kokatzenean zailtasun handia dituztela gol aukera sortzeko, eta Lanzarote lurrera eta Barrankoren ezagiza plastikoa edo zer izan den, eta honek ere txartela ikusiko du. Barranko esan behar Sevilla betik etorritako jokalari badela. Horda, González Fuertes, bai Asturiarra. Eta Ibarren aldeko falta. Areatik nahiko gertu, ikus ezagun jokaldia, hor da Lanzarote. Bai, aurpegian. Eta horrelako jokaldiak ere gaur gutxi ikusitu, falta, esan nahi dut, falta onak. Oso falta gutxi egon da. Oso falta gutxi, bai. Oso falta gutxi. Zer egiten duen, esian bi jokalari ditu Osasunak. Hor da Kijera, jaurti gindu, eta azken unean atezainak kanpora bota behar izan du. Baina handia da. Bai. Egia ezan zuzenean ikusi dugunean, ematen zuen... Harrapatu indula, bai. Lekos kanpo harrapatu du, aurreratxo harrapatu du, eta badik joan da. Eta gero errexatera du, beso luzea, Sekulako, restasunak. Bai, itxura hori ematen zuen, Utxe egingo zuela, baina kornerera botatzea lortu du. Atera du Eibarrek. Atezainak urrundu, baloia berriz ere Eibartarrentzat. Nahi gabe. Erdiraketa, Astrainek atera. Eta Osasunak arriskua urrundu. Besterik ez. Baloia Raul Gañani iritsi zaio. 20 minutu partida bukatzeko Lanzarote. Nacho bere aurrean. Katartetik pasatu nahi zion baloia. Alboko sake aterako du Raul Gañanek. Eta kantuan beti bezala Eskozia Labrabako zaleak. Alaxe da bai. Beti esaten dugu Joseba, baina beti hor dira, berdin da hotza, beroa, euria. Hori da bai, hemen berdin du zelaia gaurkoan marroi koloretik gehiago egotea berdetik baino ze aurkari dagoen Manis nola ari den bizitzen edo ze jertxerekin etorri den. Kontua da Eskozia Labrabakoak beti ahotsa utzi beharrean daudela, kantu berdinak errepikatuaz, hori bai, errepertorio zehatza daukate, baina behin eta berriz, beti ere beren taldearen alde, armaginen alde isildu gabe, Untzaga plazaraino entzunaraziz. Hor aukera ona zuen Juan Dominguezek, eta Raul Gañanek hori esan dio, baloi eske zegoela, eta argi entzun dugu, ez dio Otagi esan, Juan deika Raul Gañan. Lanzarote, Gañan. Abantaik guztia zuen erdiratzeko eta atzelariaren bila joan da. Joanan, kontrolarekin. Bera itxida. Bai. Bera sartu da. Bere burua, bere... Anteak berak itxi ditu. Lanzarote. Moises, eskubiz erdiratu, ondo gainera, altunak buruz kanpora. Hau ez da hundia, ba. Zer remate hone egin du. Ze jauzi polita, esteroki eta keinua, dana. Keinua, gestoa, buruaren movimentoa. Bai, ederra. Falta izan zaion hau, momentu hori, goitikan bera, ez, hori nahi zuen. Oso behartuta iritsi da gainera, indarrik gabeko baloia zen, eta baina ondo altuna. Zondo neurtzen ditun danak, movimentu hon. Balin eta Irureta, bazpare azkenean atzelariak urrundu du. Nacho, anuntziata, Nacho berriro eskuarekin moztu du altunak, eta txartela. Epaionek txartela, beste batek agian ez, jokaldi bera ikusita. Berez txartela da, pase bat mozten duelako eskuarekin, da txartela da. Baina beti ez dut ateratzen. Nola juntan, ez denek hartu baloia eta zea hori, bueno, eska bat... Nacho katerako du falta. Txuri askoare inguru horretan, hor da Nachoren baloia. Mariano ikutu du buru jokoz kanpo. Hortik eta azkenean Astrainek egindu, baina lehenago jaso du Marrazainak banderatxoa. Eta Xavier, hemen aulki ondoan... Eta ez dakit, zein zegoen hor jokoz kanpo, barkau Joseba. Ez, baina nik uste... Hor jasotzen hasi da, bai, keinua egiten hasi da. Hor da jokoz kanpo, baina...
Gainera, ez dute itxaron behar, ea zein baina nik uste da hasierakoa dela.